danontzat, eta jendeek behar dena da pixkat denpora nola bete etxen. Orduan guk denpora pasa gehiago saltzen dugu, liburu bat gehiago, jende retomau da puzlekitia, azkenen hastia dugu daneako etxen. Eta pixkat guk hortan, denpora pasak eta alako gozak. Eta jende gutxiko da, etxe bakoitzetik bat etortzen da, danon erosketak egiten ditu, eta nola xe. Dendan despatxon gehiago sartzen da, noniko tabernak eta ez daukio, hosteleria hori faltatzeko. Tabernak zitaren eta etxen dara jente guzti etxen dago, hartzen dugu etxen kafea, orduan gehiago sartzen da dendan. Jende kopurua jaitsi egin da, eta kafeteri zerbitzua dudanez, kafeteri zerbitzua ez da ematen, nahi dunak kafea eramateko egiten dugu, eta gainontzeko lehenengo 2 asteak izan ziren jende askokin, orain jendea gutxitu egin da, baina jende kopurak ere kopuru gehiago eramaten du, 20 gehiago eramaten du, igual 2-3 egunerako. Behantzai ere saltzen da, jendea etxean egiten hasi da hogia, pasta eta horako gauzak. Eta bestela mantxo. Bai nota dugu bestera daletik mugimendu gehiago ondala, eta bereziki sistema immunitarioa indartzeko produktu saldu die eta